Argazki kamera egileen ikerketei eta proposamenei esker, gaur egun merkatuan tamaina askotako pelikulak eta argazki euskarriak aurkiditzakegu. Jakina, <totiposan> euskarri bakoitza dagokion argazki kameran baino ezin da erabili. Alde batetik euskarririk txikienak ditugu. Amairu bider amazazpi milimetrokoak alegia. Bestetik, hogeita amabost milimetrokoak dauzkagu. Zale eta profesional gehienek, hogeita amabost milimetroko euskarria erabiltzen dute. Gainera, zinean erabiltzen den euskarria horixe bera da. Azkenik, argazki haundituak egiteko profesionalek erabiltzen dituztenak dauzkagu. Besteak beste, lauko koma bider 6 cm-koak, 6 bider 6 zentimetrokoak, sei bost bider bederatzi zentimetrokoak, eta bederatzi bider amabi zentimetrokoak. Euskarria pelikularen ezaugarri garrantzitsua den arren, badira ezagutu behar ditugun beste datu batzuk. Esaterako, zuri tabeltzeko eta koloretako negatiboak, beren sentikortasuna eta abar. Baina joan gaitezen urratsez urrats. Pelikula guztiek euskarri gisa zeluloidezko zerrenda bat izaten dute. Zerrenda horren gainaldea zilar gatzez osaturiko emultzio fotografikoz bustia dago zuri beltzeko pelikula baten egitura onelakoa da. Zeluloidearen gainean emultzio fotografikoa jartzen da eta bere gainean emultzioa babesteko gelatina geruza bat. Zeluloidearen azpian lurrinaren kontrako geruza bat ipintzen da. Geruza honen xedea negatibora datorren argiak atzealdetik egin dezakeen errebotea saiestea da. Atzetik letorkeen argi horrek argazkiaren kalitatea onda baitezake. Zuri beltzeko pelikulek argitan jarri eta errebelatu eta gero, hartutako eszenatokiaren irudi negatiboa erakusten dute. Pelikulan, eszenatokiaren alderdi ilunak argi agertzen dira, eta alderdi argiak aldiz ilun. Koloretako pelikulen euskarria ere, zeluloidezko zerrenda mehe bat da. Koloretako pelikularen egitura goitik behera hause da. Lehenengo, gelatinazko geruza babesle bat. Haren azpian, urdinari soilik sentik orden emultzio geruza bat. Azpian, urdinaren igarotzea saiesteko, iragazle hori bat jartzen da. Jarraian, berdeari soilik sentik orden emultzio geruza bat eta honen azpian, gorriari soilik sentik orden beste emultzio geruza bat. Hau dena, zeluloide zerrendaren gainean doa. Zeluloidearen azpian, argiaren isla saiesteko, geruza opaku bat jartzen da. Geruza hauek guztiak jarri ondoren, pelikulak milimetroaren eunena baino lodiera txikiagoa hartu hoi du. Baina, zein da geruza kimiko hauen guztien betekizuna? Nola eratzen da irudia? Goian esan dakoari jarraikiz, esan behar da, lehen geruza sentikorrak ez zenan dauden kolore urdinak jasotzen dituela iragazle horiak lehenengo geruzak jaso ez dituen kolore urdinak geldiarazi egiten ditu azpiko geruzetara iritsa ez daitezen. Bigarren geruza sentikorrak ez zenako kolore berdeak jasotzen ditu. Eta hirugarren geruza sentikorrak ez zenako kolore gorriak. Argitan ipini eta errebelatu ondoren, koloretako negatiboan eszenan dauden koloreen ordez, euren aurkariak edo osagarriak agertzen dira. Diapositibak egiteko pelikulak, itzulgarri ere deituak, errebelatzerakoan irudi positiboa eratzea ahalbidetzen du. Koloretako pelikula aukeratzerakoan, Bi gauza izan behar ditugu kontuan. Lehenengo, egingo ditugun argazkiekin, zer egin nahi dugun erabaki behar dugu. Alegia, paperean ala diapositiban nahi izango ditugun erabaki. Eta gero, zer nolako argiaz egingo ditugun argazkiak erabaki behar dugu. Hau da, argi naturalaz ala artifizialaz ala biak nahasturik egingo ditugun. ikusi dugun bezala, koloretako pelikulak hiru emultzio geruza sentikor daramatza. Eta bakoitzari dagokion kolore primarioak eragiten dio. Bati urdinak, beste bati berdeak, eta hirugarrenari gorriak. Pelikulak argi naturalerako naiz argi artifizialerako egokiturik egon daitezke. Hau horrela da, argi mota bakoitzak berezko menderatzailea daukalako horrela bada, gure etxeetako argi goriek laranja kolorea izaten dute berezko menderatzailea. Fluorestenteek berriz kolore berdea. Eta eguzkiaren argiak kolore urdina. Koloren menderatzaile horiek gure argazkia dezaten saiesteko, argi mota bakoitzari egokien datorkion pelikula mota erabiltzea komeni da. Beste aukera bat da, objektiboaren aurrean kokatzeko diren iragazleak erabiltzea. Ala eta guztiz ere, itxura zakatsak diren horiek modu sortzailean erabil daitezke. Gure amona, egongelako argi artifizial beroaz argitzen badugu eta argi naturalerako pelikula erabiltzen, argazki bero ederra lor dezakegu. paisaia natural bat ateratzeko, argi artifizialerako pelikula erabiltzen badugu, oztasun eta gogortasun efektua erantziko diogu gure argazkiari. Antzeko zerbait gertadakiguke, ez zena berean argi naturala eta argi iturri artifizialak nahasten baditugu. sentikortasuna argazki pelikulak argiaren aurrean erreakzionatzeko duen ahalmena da. Erreakzio ahalmen hori neurtzeko hiru eskala erabiltzen dira gaur egun. Batetik eredu alemana daukagu, din deitua. Bestetik eredu amerikanoa, asa izenekoa. Eta azkenik nazioarteko eredua, iso deitua. Eskala edo mailak eta hauen balioi jaramon egin ezkero, esan dezakegu, pelikulak geldoak alabizkorrak direla. Pelikula geldoa sentikortasun txikia daukana da, eta zenbaki txikiz adierazten da. Pelikula bizkorrak berriz sentikortasun haundia dauka, eta zenbaki haundiz adierazten da. Merkatuan, sentikortasun txikiko pelikula oso geldoak aurkiditzak egu, esaterako, hogeta bost iso sentikortasuna daukatenak. Pelikula bizkorrak, esaterako, lareun eta sortzireun iso sentikortasunekoak. Eta baita, pelikula oso bizkorrak ere, esaterako, mila berreun da berrogeta amar iso sentikortasunekoak. Argitan jartzeko behar den denboraren gainean esan, argazki bera hartzeko, hogeita bost isoko pelikulaz, berrogeta amar isoko pelikulaz baino, diafragma neurri bat gehiago, eta eun isoko pelikulaz baino, bi diafragma neurri gehiago behar izango ditugula. Ikusi dugu dagoeneko, zeluloidearen gainaldean jartzen den emultzioa, gelatinatan nahastutako zilargatz bikorrez osaturik dagoela. Beno bada, pelikula zenbat eta sentikorragoa den, bikor horiek gero eta hundiagoak edo lodiagoak dira. Horregatik, argazkien kalitatezko hunditzeak lortzeko, sentikortasun txikiko pelikulak erabiltzea komeni da. Jakina, pelikula horrek ez zena ongi argitzea eskatzen du. Eundageta bost eta berreun iso sentikortasuneko pelikulek ere bikor txikia ematen dute eta aproposak dira kanpoaldeetan eta barrualde ongi argituetan erabiltzeko. Lareun eta sortzieun iso edo sentikortasun haundiagoko pelikulak argi gutxi dagoen tokietan erabiltzeko aproposak dira, edo obturadorea lastertasun haundia erabili behar denean. Bikorra ikusi egingo da, baina beste aukerarik ezean, Edo zein negatibotik nahi adina bikoizketa lor dezakegu, bai zuri beltzean, bai koloretan. Gaur egun, diapositibak egiteko pelikulek, euren kalitatea dela eta argazkien ondoan asko zere abantaila gehiago daukate. Esate baterako, diapositibaren argitasuna eta koloreak ikusgarriak dira. Bestalde, nahi izan ezkero, diapositibak paperezko bikoizketak egiteko aukera ematen du, bai zuri beltzean, bai koloretan. Eta azkenik esan, diapositibak egitea, argazkiak egitea baino merkeagoa dela. Argazki pelikula erosten dugunean, kartoizko kaxa batean gordeta eman ohi digute ekaia. Apaingarriak alde batera utzi eta azter dezagun azalean datorren informazioa. Merkatalmarkaz gain, onako informazioa ematen zaigu. Pelikularen sentikortasunaren neurria hiru eskaletan, iso, asa eta din eskaletan alegia. Pelikula mota, euskarria, Zuribeltzekoa ala koloretakoa den, zenbat argazkikoa den, emultzio zenbakia eta iraungitze data. Pelikularen txasisean merkatalmarkaz gain onako informazioa zuzentzen zaigu. Sentikortasuna eta pelikula mota euskarria, zuribeltzekoa ala koloretakoa den eta zenbat argazkikoa den.